Osamendirekin gaude hemen, eta einautazteko, kontatu pizka bat, zure familia gurasoak, non bizizaren, zure herriaz, zerbait, kokatzeko zu apurtxu bat, ezta? Egunon guzieri, eta aintzinetik barkatu, ez bitut hegoaldeko eskuara hori jabetzen nahiko, pentsatzen dut zuek ere, iparaldekoa jarrekitzen ahalko duzuela. Sortzez, esteren zubi mugan. Garaziko 23 herritarik bat da, Orbaizetako juntan. Eta lugaldez lehen aizoak ditugu menditik Orbaizetako eta Aeskoako jendeak. Aita etxean sortua zen, eta Arbasotan, etxamenditi hartan, baziren bertsularia izan da, Pedro etxamendi bat, bizi zena Ondarlan, Luzaiden, amain aldetik ama garaztara zen ere, bazen oseba bat, Martin Larramendi, bertsularia ere, eta nekazariak gira, eta laborari etxe txiki batekin, mendian, ahun mendian, herriko azken etxeak gira, mendian, Fontxean, etxetik ikusten da muga, nun dagoen, goi ordoki batean, Orbaizeta joiteko bidea, etxetik Orbaizetarat, kotxez ziteko, bada, 20 minuta, hola. Eta oinez, bi ordu. Eta behaz, nekazariak eta hartzainak ere bai, hartzainen hori, egite hori, ez da aspaldikoa, 20. mende hasieran bakarrik ezen, aintzinean baziren etxeak, baziren bordaldiak, baina zuten zonbait behi eta urde zonbait eta hauntzak. Ardirik ez ezen 8 gehiegi bazen lekuan. Eta 8ak atzeratu arau, jendeak hasi ziren etxetan ardien ukeiten. Eta ene aita gaztezelarik, etxean etzen ardirik oraino. Soldadotzatik etorrita, aita txik, igorri zuen, hartzain ofizioko bat, ezen baziren ofizioko hartzainak, egun guztia pasatzen zutenak, ardien zaintzen bortian. Otsuengatik, oain hot Pirenetan hartzainako bezala, berdin-berdina. Eta horiek joiten ziren, neguko joiten ziren oso urruti, joiten ziren Akitaniako itxasbazterretara ino, eta hola. Edo berdin hegoalderat, Valentziara ino, eta hola. Eta horiek ziren bakarrik hartzain profesionalak, baina laborariek ez zuten ardirik. Eta behaz, ardiak hasi dira ezartzen lehen biziko gerra mundialaren ondotik. Ikasketak? Bai. Txipitik izan nuen istripu bat, oso umetan, ez naiz horretzen zertzen oso umetan, 5 urte nituen, eta horren ondotik izan nuen arazo handia, osasunean, ene zangoko hezurra makortu zen, eta gaitza sartu, eta enintzan behaz beti zango hori egin nuen, eta enintzan hartzain izaiteko ez ardi, ez nekazari ere izaiteko. Eta banuen amaren anaia bat, Espartin hilezena. Umetan izan zuen berak ere gaiz bat, Bizkarreko hezurra gaizki ikana zuen poliomielita, eta etzen beste lanetako, baizik Espartin hile. Eta ene ideia zen, amaikin, Espartin hile segitzea oseba horrek bezala, oso ongi irabazten meitzuen bere bizia gainera. Baina hori zen kontutan hartu gabe, herriko apesaren etxerat bizita. Noizetare nik izango nituen 10 urte, etorri zen apesa, eta ez ditut grabatu solasak, baina pentsatzen du nola pasatu ziren solasak, einaut hori katixima ere badaki arrasongi, eta intzun dut eskolan ere ari dela untsa, eta hortaik apes bat behar zen egin. Erran bazuen eta erran, bazien amain aldetik
amain ahizpa bat, ene gazama, zana, bi seme bat zituen, Beneditanotan ikasle, beloken. Biztakoa, bidea freeway, ideki pista. Han sartu ninduten. Eta, bon, frantsesa oso berantik hasi nintzen ikasten, aitak eta amak bazakiten frantsesa. Lehen bizikoak ziren izan zirena eskolak frantsesa estatuak eginik herrian. Eta bazakiten, hein batean pixkat bazakiten frantsesa. Gehiegi ez, baina pixkat. Eta biztan dena, etxean frantsesez tintik ere erabiltzen. Eta beti eskolaz, umetatik beti. Eta behaz, 12 urtetan ezagin indutelaik ikastetxean, frantsesa pixkala tenuen. Eta bertzen hasi latina denik. Batez, latineko erakaslea, ez dakit erizela edo ez dakit zer, ordaintzen zuen fraile batek, eta baliatzen zuen. Eta patri, konparazionet, aitari, zela, ez dakit zer. Eta erromarat, eta at-roman, erten zela, eta holako gauzak. Eta hortan bertan, izan baitzen ukaldi gaizto bat, sartu nindutela eskola hartan, eta dena frantsesez, eta otoitzak ere ez nazkien, frantsesez iten ziren, eta nik ez nazkien, frantsesezko otoitzak. Eta hori dela eta, nola gana nukenik, estres bat bezala banuen ukanik, eta behaz neure eskuarari lotzen nituen, airetik presentatzen ziren laguntza guziak. Eta hasi nintzen, behaz 12 urtetan, eta ohartzen, eta pixkat aintzinatzea ikilan latinian, ohartzen, baina hortan bazela zerbait, etxeko hizkuntza ikilako zerbait bazela, hitzen itzulikatzeko jokuan eta hola. Eta gero ondoko urtean, 13 urtetan, grez hizkuntza greko klasikoan hasi ginen, eta hartan konfirmatzen zen ene betiko ideia. Eta gero urteak joan, eta ohartzen nintzen, biziki gauza bazela, eskolarekin ikusteko zuenik, baina erakaslek ez zuten intzunere nahi holakorik. Erten banien konparazioen ez dakinik, holako hitzak iduridu ohartu erran eskuaraz, ohar egin, ohartu, badale grekaz horrao, gauza bera erran nahi dina, eta erten manien, hori bi aditz horiek, horiek iturri beretik diren hura dira, eta ordean, isila azten indute, zaude isilik, zure umekeriekin, eta ez dakitzea. Betide, gertatu zenik, enuela apestu nahi, pasatzen dut fite, neskak maiten dituen, eta biztakoa, beharrik ere, eta ordean, 18 urtetan hantik lekutu nintzen. Gizonak izan ziren, ez nituen oaindikan batxilleratuako zer guziak pasatuak, eta errantzautete, pauen badugu etxe bat, ukana zuten, emaitzaz ukana zuten, xahar batzuz jabetzeko, etxe hartan badira gelak, eta han iten alduzu aterbe, eta janare ukain duzu, eta biziklet bat, eta ez dakitzer, gizonki despeitu ninduten. Eta hola pasatu nuen, bazen apezen eskola bat, biztan dena, pauen, baina laikuen dako, han pasatu nituen batxilleratuaren azken azterketak. Eta hantik gio, enakien txusenik zer egin, eta egun dainogotan, ordean iparalden bazen apesa, zoko guzitan apesak eta serorak baziren, tropak. Eta egun batez heldu dira bi apes motuan, eta baino ezautzen nuen, zen belokekoa zen, berriki etxatu begiak zen, eta gaxitegi eskuarazale sutsua. Bestia enuen ezagutzen, bestia, amikustar apesa handi bat zen. Zer egingo du beste urtean. Bueno, edo Ameriketara joan, han baditu ja bi anaie eta oseba bat, eta edo menturaz zuzen bidea, zuzena, tretsua, egin ezen pauerat etortzen ziren gure kolegioan, lan egiten nuen kolegio horren aintzinean, bazen
jauregi txipi bat, eta hat Tolosako unibertsitatetik etortzen ziren erakasle batzu, eta egiten zuten le droit, nahi baita abokat eta tribunaletara atako eta lan horitaz. Eta lehen biziko gezurra, ezagutzen enuen apesak, errantzautan, segurenik beretako etzitake lehena. Ehun abokat batuk Baionan txomazian, lanik gabe. Eta ordean bestia aintzinatu zen, eta perito, ingenidare, laborantzako, eta, jakina, ez da gure etxean dirurik, holako estudio luzien egiteko, eta bestiak delako Don Paleuko amikuseko jarek, egizala okupa. Guk hartzen diau gure kondu hori. Bueno, behaz, berrize, freeway, estudiotarat joiteko. Eta ez zuten sekulan diruz laguntzarik egin, Hola sartu nintzen, Tolosan, aita zaritzako eskolan, eta han errantzautaten, bueno, esplikatu nuen egoera zertzen. Errantzautaten oso gauza txarrak erraiten mit. Eta onak ere behar dira errantzautaten. Bueno, ez diau eskatuko izenpetzerik, firmatzerik, egiten daikiuk mailegu bat, ohorezko mailegu. Gure edukazionia ona balin bada, lanian hasiko izalaik, eta pagatukotuk hemen egin zorrak. Jendeki mintzo ziren. Eta hola hasi nintzen, behaz, izpitia hein bat libro, estudio goretan, eta bazen apez bat, ordean han ere, baziren dozen erdi bat jesuita apezak, laiko gehiago bazen erakasle, eta errantzautan batek ikertzen zituen nola ari zengo, bazione egiten zituen, sartzen zuen Tchaikovskiren disko bat, eta orduan diskoa entzun arau, behar nuen bakotxak eman zer sendimendu ginduen, eta hola, jesuiten jokoa zen hori. Eta gero ikusten zuten bakotxain kultura, ze niveletan zen, eta historio. Eta ordean, hortaz jabetzen zen apaiz horrek, errantzautan, begira, behar zu egin zientzia politikoak. Enakin zertzen zientzia politikoak, enakin nik banakin zientzia naturalak zertziren. Betire, horretan, goizetan izaiten gintuen eskolan eguerdi arteo nekazaritzako erakasliak, atxaldetan joiten ginen baserri baten ikusterat, edo ofizina, azterlekua, kimikoki, lurrak eta zuhainak eta aztertzeko hori, bostonak hartio. Eta gero, guaun ganbaretan libro ginen. Eta bostak eta erditan hasten ziren zientz politikako kurtsilloak, hasi berriak ziren Tolosan, eta behartzen joan hirira tortako. Eta hola hasi nintzen zientzia politikoa egiten, eta gertatu zen, jakin nuela, bekak izan zitizkeela, zen zientzia politikoa da, administrazioneko eskola. Duzu, handik ateratzen dienak dira, prefet, subprefet edo ministerietako, kabinetetako buruak eta olakoak izaiten dira. Enakien hori guzia. Eta behaz, ikusiz ene dosierak etxeko zerak eta zertziren, ukanuen beka bat oso interesantia. Eta beka horrekin pagatzen dituen jesuitegilako eskolak. Hori hola pasatu zen. Eta hola pasatu nituen, beraz, zientz politikako azterketak, lehenik laborantzakoak, eta heekin batean izan nintzen bi urtez zientz politikutan, laborantzakoak amaituta, urte bat gehiago, eta behaz, zientzia politikoak beren zera azterketa ukanuen, eskuratu nuen. Eta orduan behar nuen, untsalaz, 10 urtez, estadoen zerbitzuko administrazioan ari. Eta nik nuen ideiarik ere, amentsik ere, nuen, eta frantzese administrazioan lan egiteko. Eta errektorea, gure errektorea, abokat bat zen, maingua zen, ni bezala, eta
bere soineko beltza handiaikin heldu zen kurtsiluen egitea, eta oso maitagarria zen gizona, eta bazituen, eta oraino ere, eta horretzapen ona daukat, bazituen estudio bereziak eginak preseski eskualerria gainean. Eta eskualerriko dretxo horiko dretxo zaharrain gainean, le droit antique basque. Eta bakarra zen lan hori, eta bere ikaslekilan inak zituen. Ohartu zen, konpazione arkibo zaharretan, dokumento zaharretan, Akitanean agertzen zela, Erromano Imperua lurrerat joan eta, notaritako arxibuetan, dokumentuetan, atzemaiten zela, zuzenbide ez ezagun bat. Ez zutena, nihune eta ezagutzen. Orduan, etan hasi zen lanean bere ekipaekin, eta gero etorri zen eskualegirat, ipar eskualegirat, eta biharnorat. Eta ikusi zuen gure notarioek, oraino ere, etxeko againamendutan, eta makilaturik frantses legiain bainan barnetik pasatzeko arazorik gabe, delako dretxo zahar hori oraino bizi zela. Bueno, betire erranakon, jaun horri, Urliak zuen izena, nik genuela administrazioneko eskolarat, utxalaz Pariseat joan behar nuen, eta Ekol Nazional d'Administrazio iteko, ezen bursak ukanik eta historio, baita ere diplomak zer nibeletan eta aski gora balin magintuen, joiteko baginduen ahala. Eta nik genuela hori nahi eta, ulertarazi zaidan Urliak jaunak, jak espanin duen kitzikatzen, etzela nehor azalduko, ene kitzikatzeko, eta behaz segit nezan nire bidetik. Oso pozik nintzen. Eta hola, orduan, ezagutzen bainuen orai nire Andrea den laguna, eta ezkondu ginen, eta lehenbiziko lana Afrikan. Afrikan, han bihurte, zigarriko leku miserableetan, gozete handienak diren lekuatean. Senegalen zen, lekua famatia zen gozete lekia. Hango esperientzia izan zen, ikusi nuen, nahita nahi ez Frantzian administrazioan ez izanik, han administrazio kolonial batean nintzen, tekniziano bezala. Eta han ikusi nuen, jende gisa mundu hori nola itzulikatzen den, nola elgar nikinaka jaten duten, eta hola, esperientzia huna izan zen. Eta hortik landa, Tolosako unibertsiteak, egan nahi baita zianz politik eginen nuen unibertsite horrek, igorri zautan eskutitz bat, bazutela plana bat muntatia Andorrako nekazari eta artzainentzako, han modernizatzen laguntzeko, eta eni pentsatu zutela, zianz politikako formazionia banuela, eta perito nintzela nekazaritzako testorio. Gainera, joan ziren, ez dira bakarrik abezak gezurtariak, besterik ere bada gezurtari denik. Egan zautaten, kontratua, telegramaz igorri zautaten, kontratua firmaturik, mahai gainean daukat, erakasle batek. Monsieur Velaz, zuen izena. Eta, punarat berriz Europarat sartu, eta gure ez ginen aberatsak, gintuen puskilak enbalirarat ere manan zigintuen, eta izan nintzen ikusten delako erronkarik Andorrako sendikat bat zen, eta Garaziko eta Mikuseko eta Aezkoako eta sendikaten gisako sendikat bat zen, sendik general dos Vallos d'Andorra, eta hartu nintzen ez zutela fitxik, ez kontraturik, ez ziren bat elakariak ziren, mediterraneotar denak bezala, eta gure bezala, pixka bat, eta ez zen fitxik. Hortan gelditu nintzen, pozik baterez, eta ume bat baginduen jadanik sortua zena, eta horretan gertatzen da, Frantzian Ministeria Laborantzakoa sortu berria bazen, Pisani deitu ministro batekin. Nahi zuen, Frantzian ordean bazen, egunaren dako 35 edo 16 jende nekazari. Ikusten duzie, azun bat,
nekazal etxe izaiten altzen. Eta gehiengo bat zen etxalde kipiak. Eta hori nahi zuen, delako Pisani horrek hori nahi zuen berritu, zuen, ikuspegi urrunkaria zuen. Eta baitzen Frantzian eskola mailan bazen gerra, baziren gorriak, errepublikain aldeko estadoko eskolak, eta baziren apezen eskolak, xurien eskola xuriak. Eta horrek, Pisani horrek nahi zuen zalu, laster, aurrera zadin nekazaritza. Eta ordian, baziren lege batek emaiten zuen diru laguntza pixka bat nekazari etxetan, semiak, nekazaritza ginen zien semiak, nekazaritzako eskoletarat igortzen bazuten alokazione pixka bat. Horrengatik, jendek igortzen zuzten, nahi zuzten, beren hautek intzezaten 5 edo 6 aste urtean nekazaritza. Eta horren iteko, baitzen apesa eta bikarioak Frantziako herri txipi handi denetan, Donapaleon gomazene, Donapaleoko herri txipi bat da, 500 jende, 3 apes baziren Donapaleon. Horten, aizina bazuten, eta Pisaniak zein ziren, egur mota guziz, iten altzela su, eman zuen, legia pasazi zuen, eskola xuri edo ez, xuri, hek eta denek iteko, ahala bazuten, liziak sortzeko, nekazaritzako liziak, hori zen, 1902an, 1902an. Eta ordean, jendeak harritzen ziren, etzen nehok asmatzen, nekazariak lize batetik aterako zirenik, nehok. Eta ordean baziren ezker eskuin ideiak apez mundu hortan, eta seroren mundu hortan, eta gertatu zen, Bretanian, Nanteko onduan, bazen eskola aprendiz, delako aste aldizka ibiltari horientzat, bazen eskola bat biziki iatzartia zena, piztia zena. Baziren han arno egileak, eta baziren baratze egileak, eta esne egileak. Eta nekazari txipiak ziren, denak sortetxeko lekian bezala. Hantik jintzen galde bat, behar zuten baitez bada legez, beren dosiera egiteko eta ministroak onartzeko bazutela projet bat liziain egiteko, behar zuten diplomatu bat. Eta galdin zautaten hori, ene diploma etzen ofiziala, etzen estadokoa hori indikan. Banien estadokoa zianz politik hori. Hori zela eta hola hasi nintzen eta han fraile batzuk ziren eta ez zuten ezer ikusten, nik ere ez, nuntik eta noat eta behar ginen mutatu gure eskola, programak baziren, liziari buruzko programak, teknika aldetik, ekonomia aldetik, administrazio aldetik eta hola. Eta dena behartzen improvisatu etzen atzemeiten merkatian Francesco liburuik nekazaritzain ginen. Hara, betire hola hasi nintzen, eta han bigarren urtean nintzala, han egin nituen nire aprendizgoak, lehenbiziko urtetakoak. Eta eskoalerritik heldu zaut eskutitz bat, senperen idekiko zutela nekazaritzako kolegio bat, eta diplomatu bat behar zutela. Nolaz, ukan nuen hori, aintzineko udan, bakantzetan, eskoalerrirat jinintzen, eta bakantza denboran, neure buruaren ezagutarazteko izan nintzen Azparnen bazuten kolegio tekniko bat, eta baziren hegoaldekoak erakasleak, Txillardegi eta bere lagunak, eta han izan nintzen, eta han errekontratu nuen, apez bat, han ere, aintzindari zena, Xarrito. Eta zertzira, eta nortzira, eta holat, ez da intzuitarra niz, eta biztan dena eskualduna, eta nekazaritzako perito, eta hola. Horrek zuen bere bidea, heldu eta ondoko urtean, urte erditsutan, hola, otxailian bezala, hola, ukan nuen Baionatik letra, hea nahi nuenez eta etorri elakatzerat, inautetako bakantzetan. Eta urte hartan ikeragarriko hormak eta elurrak egin zituen. Eta han nanten
Luar ibaia hormatua zen, itxuski. Eta nihuna jin eta hemen Baionan Garatik eta Diosesako etxerat joitean, eta izerdi zen, hegua zen, eta euria egun bezala. Bueno, hola hasi zen, Funateko zera. Eta ordean, Baskari bat izan zen, eta Baskari hartan bazen gizon gazteat, ezautzen enuena, jintzena, Garazitik gina zen. Eta zen Michel Intxauzpe, gero, deputatu izain dena, eta enbatain aurka, hariko dena, lauzango besoz, ahaltzin guzia, betire hua. Eta, bon, hola, bauzie, hemen bauzie perito bat, eta guk ere Donianen beharrin nuke norbait, eta ez dakitzer. Betire, nahian, Donianerat joan nintzen, eta Doniane Garazi, behaz, ene sortetxetik, dotzenat kilometrotan, ena ebita, ene ohako, ene sehaska, ene haudemorako sehaska. Eta hola hasi nintzen, Donibane Garazin, mutikuekin, mutikuen eskolan, aste aldizka ibilkizien horien, erakusten. Eta hasi orduko, erakusten, handere beltzez besti luze handi bat etortzen da, serora zen, ustaitzeko seroretaik, gaztaga zen, jatxiaga, guke beharrindik ez iba noait, gure nesken dako. Hek bazuten nesken aprendiz etxia. Hala, hola, hak berriz, horren batzuk gehiago eskain izazkian, eta horiek hola, oso pozik nindagon, zen delako senpereko hua ezbitzen agertzen, ezer. Eta noiz ere heldu zauzkitan beste egun batez, fite, buhila zen, nola egiten uzieziek buhila. Iraila. Eta jintziren zerora handi azkar bat, eta beste bi zerora lagunekin, Amikuzetik, Donapaleutik, hek ere bazuten, eta nesken erakustetxe bat, eta erakusten zuten, josten eta kozina egiten, eta etxearen atxigitzen, eta ez dakitzen. Prozeta bazutela lize baten sortzeko. Eta, bueno, zen, geon etzautaten dena erran, bazen Donapaleuko eskualdeko senator bat, Errekart izena zuena, eta jarek zuen ideia, zen Lurberri kooperatifa ja hasi berri zen, orain oso humile, gauza gutxi. Eta delako Errekart horrek, ikusi zuen, oso jarraikia zen, bere zinegotzi bezala oso serioa zen. Ez zuen utxiten biltzarerik legen prestatzeko testakitzer, eta hoitan guzitan oso ezaguna zen, etzen bate hortako formatia, baina hola pasatu bitzen behaz, eta bozketan pasatu zen senatur, eta segitzen zuen, bizikuntzat ikusi zuen, delako Pizaniren lege horrek, emaiten zituen ahalak. Eta pentsatu zuen, Donapaleun behartzola lize bat. Eta Donapaleun zeroren hori behitzen hobekienik organizatia, hori pentsatu zuen, eta izana zen, baina ez zautaten zerorek erran hori. Izana zen delako Nanteko eskola hartan, nik han lize berria sortzen izan nintzen eskola hartan. Eta hartan oso ezaguna, eta doaike herrestuak ez ziren oso txarrak. Intzuten, hula bat dugu, hoi gina da, Garazira, eta bada hemengo seme bat eta ez dakitzen. Hara nola, hasi nintzen, nesken eskolan, mutilen eskolan Donibane Garazin, eta Donapaleun lize baten egiten. Eta Nanten inanien lehenbiziko aprendizguak, administratiboki eta horiek. Ez zautaten erran, zer horrek, direktur, zuzendari ezarri. Jaten ari ginen batez, paueko prefeturako perito batekin, eta parrez nuen, kusten dut, badituzu erantzunkizunak, badituzu erantzulezira, badituzu kargak, eta ulertu nuen, bere dosieretan, ni ekarria nintzala, zuzendari, ez zataten egana, zer horrek ez zataten egana. Betire hola joan zen afera, hola hasi ginen eskola. Torri zen, Nantenen eskolieratan, baziren eskolierien familiak oso organizatiak ziren baratzegileak. Eta orduan Nanten zen Frantziako baratzegile
hoberenetakoak ziren. Eta gainera organizatuak ziren, biziki ongi bazuten Londresen bazuten saltetxe aintzindari bat, Parisen bazuten, eta heien eskolierak nituen gehienik, eskolier, enekinan eskolier zirena. Eta izan nintzen heen etxetan ikusten. Han loreatu nintzen lehenbiziko berotokien iten hasiak ziren. Holandatik ekarrazten zuzten perituak, eta holandarrek iten zezkeeten oso garesti gainera, berotokiak. Eta lehenbiziko plastikazko aterbeak duia hasten ziren. Orduan, eskualerrirat jiteko suertia izan nuelarik, pentsatu nuen, hemengo notable eta hoitaz ohartia behintzen ba Afrikan eta ba Nanten ere mundu hori nolako pozoinez egina den. Eta nuen behar niela eskualerrirat itzultzen manintzen, enunetela antik berriz kanpoat igorri behar, eta behar nukeela lur pixka bat nunbait bildu, ez sortetxean mendian baita, oso gora bat, eta nekazaritzen sartzeko, niau, hola. Eta hola hasi nintzen, aterben iten, eta oso laster, hori hirutan eta zazpian hasi nintzen, eta hirutan eta zortziko primaveran, frantziskano, bale bat ziren frantziskanoak. Hek ekartzen nautate gizon gazte bat, apaiza zela, hegoaldetik etorria zela eskapi, eta ihes, eta lanik nuen ez beraren dako. Frantziskano etxean ukain zila eta mobilet bat bideain egiteko eta aterbiak eta hola. Hola hasi nintzen lehen biziko iheslaria, oso gizon ona zen, langilea, denak bat zituen, eta eskualtzaria zen mistakoa oro genitik, nafartara zen, mendikoa, lehen biziko iheslaria enkanuen hola. Eta, bueno, gero gizon hori, lasposti laite murian, eni fitxik abertitu gabe, matetik bestera, etzen etorri. Gero jakinuen, isilka berriz itzulia zela Nafarrarat, baizik eta bere obispoak lagunduko zuela tribunalen aintzinean xuritzen. Ez zuen bekatu handik gehinik, bere etxean, bere apesetxean, ukana zituen lehenbiziko etako zer batzu, eta ziren mutil batzu. Eta heen dokumentuak eta bazituen etxean gordeik izanak, eta pentsatzen zuen hori izugarrizko bekatua izain zela eta ez da gitzen. Bueno, betire horren ondotik etorri zen Bizkaitik gazte bat, Durango aldekoa, eta egon zen urte bat gure etxean. Ta, gero badakit egin zuen berotokia, egin zuen Bizkaian. Gero baziren gure ondoan hasi ziren beste batzuk, baina hor beste historio luze bat liteke eta ez dena nahi kondatzeko. Etorri ziren ere hegoaldetik iheslari batzu. Eustakio Mendizabal, Txomin Iturbe, eta badakizu denak dira lorpera digorriak, horiek. Eta Julian Lekuona, harek ere begiak etxean dituena, kantuak egiten zituena. Eta hola nekazaritzako zera, hola hasi zen, eta hegoaldeko jendia ikilan, kutzamenak hola hasi ziren. Eta, historia hori luzialitake zen gero dakizien bezala, 50 urte anisko gora behera ikin pasatu da. Bueno, jarraitu zenuen pizka peritu eskolan, erakasle moduan, bai. eta erretiro hartu zenuenean unibertsitatera. Kontatu hori. Bueno, eta gero ja, azten gara euskaren jatorri. Bai, bueno, atxiki nituen denboraren bi heden. Denbora osoa erakasle bezala, 18 oren da. 18 egun da. 18 oren eskolan iteko eta gero behar duzu prestatu eta ez dakitzen. 12 egiten nituen. Bena 10 pagatu naute beti. Txarrena da eta zera apes eskola izaitea egin badakizu behar zu gaixua erroma pobre baita lagundu, ez da? Bueno, orduan eta betire hola heltzen naiz noizbait. Gehiago gauzen arrainatzeko Senegalen egina nituen 2 urtehek ezkonda. Baizik eta omen dosierrik ez zuten atzemaiten. Banituen netak alokairu eta zerak dokumentuak eta banituen.
eta kontratua hango ekonomiako ministeritza egilako laneko kontratuain fotokopiak eta denak, baina baizik eta ez omen zuten ez erratzen maiten, behaz, 2 urte ene erretratarako ez ziren konda. Hori parantez bat, eta ez du inportegin itian 2 urte gehiago erakasle, eta gero etxian segitu einbarnean daruekin, negutegiekin, haintzina, hirutan oita 14 urteak hartio. Semiak usten zautan eskina bat, semiak hartia izan segida. Eta hirutan oita 2 urtetan, behaz, erretiru hartuta, aste berian sartu nintzen Baionako letretako unibertsitean. Eta han egin nuen dena, propedeutika, lizantza, gero egin nuen DEA, Diplom d'Etudes Approfondies, hori bada elkarte bat, Pau eta Baiona alde batetik eta Bordele bestetik, ina eskual istudioak. Eta eskual istudiotan bezala egin nuen, behaz, DEA hori. Eta hori pasatu eta prestatu nuen doktora. Eta doktoragoa pasatu nuen 2007an. Lanik aski ukan zuen, adiskide bat zen erakasle tai bat, eta hak administrazioniari buruz behar zuen muntatu epaimahai bat, eta ezin zuen harrapatu epaimahaia zen. Jende handi horiek, universitari horien zat, 35 urtetan eta unibertsitateratu batek, ez du ideia xuxenik izaiten al, neola ere, segurazko izain du txok tipi bat edo zerbait txoke bat ukanik edo horako zait. Jaleta guziz, harrapatu zituen 2 bretoin, Rennes unibertsitateko, eta beste bat, Ormaetxea, intzuten badu jakinen du, ez dutela hatzi, eta Gasteizko unibertsitatekoa. Eta epaimahai horren aintzinean, pasatu nuen, behaz, ene azterketa, teza bat banuen egina, euskera eta erderak. Erkaketa saioa, titulua hori zuen, euskara erderak. Euskara bakunian, erderak anitzian, euskara erderak erkaketa saioa. Eta, bueno, pasatu nuen, ene doktoretza. Orduan, inaut jarraitzeko. Osa, egin zenuen doktoretza, ja zure tesia entzun duzue, euskera erderak erkaketa saioa. Baina, hasi zinean txikitan latinarekin unibertsitatera joan arte, bitartean zerbait egin zenuen, irakurri zenuen, euskaren jaterriaren beste ikerlei buruz zerbait jakin izan zenuen, den izan da zure noraiteko zure autoikasketa, edo konta iguzu pizka bat zure prozesu horretan? Bizi guzian, pentsatzen nuen, eta erten, partikulazki Larralde, Einaut Larralde, kantari lagunarekin, larun bat gauak pasatzen egiten bidetan, kantu zartzea joiteko batzutan Bilbaora, edo Herribera, edo kanton. Beti ertenakon alta erretiruan, berriz itzuliko nuk unibertsiterat, eta behar diat eskuali estudioak zerotik hasi, denak. Ez zuen sinesten, ez zautegan, sekulan, ez zuela sinesten, baina ez zuen sinetzen, holako mentskeri bat ertian baitek. Betire ez du inportik, hola egin nuen, pentsatzen nuen, bazela gauza ineditua, lurpian gordeta zegona, eskuara ingenian. Eta hori nuen ene amentsa. Baina hasi nintzalaik lanean, ez nuen asmatzen, ze heinetarat ere manen ninduen ikerketak. Guain bada hau gauza bat da. Hau delako erdaraz indako teza hortaik atera egun bat hitz dira lantuak, liburu hotan. Baina guai beste bat ja presdena igortzeko imprimatzera. Oso handiagoa izain da, gutxienez hola edo berdin gehiago. Dela, sarrera guziak frantses erdara dira. Frantsesa edo espainola, diferentziarik ez dute. Frantses erdara da, frantses hitza.
Egan nahi baita frantses bokabularioaren gehientsua dena ez bali bada, zen baitira hitzak arabatik, araba edo mintzairetak eta sartiak, baina hasteko latinetik eginak diren frantses eta espainol hitzak, familia horik ustez gehienak tratatuta dauzkat. Ordean, nola presentatzen da hori? Hartzen dut frantsesezko hitza. Emaiten diot parez ekipaka izan abitira lanian, etimologian. Latinestik duen jatorria. Latineko hitzen jatorria landu izan baita, hartan ekipa handiak badira ituak alemanak, anitz, eskandinaviatarrak, frantsesak ere bai, eta bada behaz filologiako, latino klasikoaren etimologiako lanak badira, nahiko onduak. Eta gero badira greko klasikoa, behaz guai dila 2000 urtekoak, badira, horola, hitza latinezkoain parez, ardurenian iturri beretik dena, ez beti, baina hamarretaik behatzitan iturri beretik da, eta heldu delako greka klasikoa, eta hartan ere badira ekipa itzelak lanian aituak. Orduan, sarri nahi bada, etxenplu batzuikin erakutsiko da. Orduan, horrek ere meiten du, guai, delako buru galdu hori, pentsatzen dut, buru gabeko baten dako begiak etxik joan izala munduntai, lanak hori zain dira, nahi duenak, eta ikertu, berak iten alko du. Hartzen duzu behaz frantses hitz hori, emaiten dako zu iturria latinetik, horren gainean zer duten harrapatuik bilakariek, eta azkenean bilaketariek ezartzen dute, hizbera indako germanikoz, eslavikoz, armenieraz, sanskriteraz, indietako sanskriteraz, zer dioten. Eta hori dena ezagita, xuri gune bat utzi, eta euskaraz, zer da. Hartuko dut, etxemplu bat, konparazione, iruzkiaren izenetak bat. Iruzkia, guk eguzkia, iruzkia, bueno. Orduan, baduzu sol, el sol, soleil, frantsesez, horren dako joiten zira latinak emaiten du latinazko solu, eta joiten zira grekak emaiten du helios, jota bezala. Hori da, izaiten alda ziztukari bat, soletan agertzen dena, Saul-tan agertzen dena, izaiten alda atxe bat, izaiten alda beste zerbait. Orduan, baduzu helios, egan nahi du, itzulikatzen dena, zen goizetik atxerat iruzkiak egiten baitu inguru bat, hori egan nahi du, behaz, eluz eki, eskuaraz, eki hori da, begia, eluz eki egan nahi da begi ibildaria. Ordean, el eta re, konparazione, tokatzen dira. Ordean, baduzu, indietako hizkuntzetan, juro, el sol, juro. Ordean, guai, eskuarara egiten, bakatu, ono botza baitu. Goizetan ejerdizu, ekiak lain juru, mundi argitzen dizu, unguru. Lain juru da, laino, juro, abestikako hitza, juro. Gusten duzu? Hola, emeki, ikusten da, Indo-Europar hizkuntzen atzean, badagoela hizkuntza bat, gaur zieketanik mintzodun eskuarak, eskaintzen baitu aski helbide ulertzeko. Duela 5 edo 6.000 urteko hizkuntza hori, ez ginioke orain ulertu. Baina idatzizko errestotan lan egiten alda, eta lan hoitan, errestoitan lan egiten. Oraino Piriniotan bizi irauten duen hizkuntza bat, euskera, ez da bakarrik hartza Pirinetan bizi iraun duena. Eta
Da, ordean, hor bada gauza bat, ja, ez dute erakasle ofizialek, ez dute aditu ere nahi. Ez dute intzu nahi. Ordean, ari dira, badute, beren metodua, baizik eta Euskara ber eraik daiteke Euskarain barrutik beretik. Eta horri buruz egina bada 800 orrialdeko hiztegi etimologiko bat agertu dena, hor dutana, eta orduan hor entzatzen dira, esplikatzen, Euskaratik elkigabe, partikulazki Indo-Europar hitzekin ezer ikusi gabe, nun ez dien latinetik hartiak, Antxino denak, jozte latinetik hartiak direla. Main dut, konpazune, gorputz. Gorputz da, corpus, corporis. Edo denbora, tempus, temporis. Begiak zilatzeko da, latinetik heldu dela. Salui, corpusen gainean, badire ekipagaituak lanian, latinian. Denborain gainean ere. Lan eta azkerien zerten duen, etimologiarik ez. Ez dakigu nuntik heldu den. Corpus, konpazune. Denbora, batakite zer egen nahi du isusen, denbora, tempus, temporis, egen nahi du denbora, mozten den denbora. Bada, garaia irauten duen hori, iraupena, durar, eta bada, segmentatzen dena, mozten den denbora. Eta hori eskoraz bada, mozten den denbora arteko, tenora, ikusten duzu, tenora bada, iten alda hiztegirat, tenora da, tenore guziak ez dira berdin, lanean joan behar duzu horako tenoreko, ikusten duzu. Beaz, tempus, temporis, ez dakite esplikatzen, zendako sekulan inork ez du Euskara ezagri bere material istudiotan. Nehok ere, zen, hasieratik, alemanak ziren hasi, 19. mendian, hizkuntzen lan zen. Eta hek ez zuten ulertu, ez zuten Euskara behala deklaratu zuten, ez zela batere beste hizkuntzak bezalakoa, eta ez zela fitxik ikustekoik haikin. Eta orduan, badakizi historia nola gertatu den. 18. mende amaieran, Angles zuzendari bat, tribunalian zena Kalkutan, guru, duaikebe bat zuen hastia, ikasi zuen hango hizkuntz aberatsa, sanskritera. Oksidenteko latina bezala, han badira gehiago hizkuntza delako sanskritera hartaik ateaiak. Hua ikasi zuen eta tekstuak eta literatura eta guziak. Eta huartu zen, hizkuntza hua, berak inabaizituen estudio greko-latinoak eta germanikoak delako zuzendari horrek, jude horrek. Huartu zen, delako sanskritera hori, senide zela, grekoaikin, latinaikin, germaniko hizkuntzekin, zeltiko hizkuntzekin, eta abar. Eta behar da konteksto historikoa ikusi, hori 1796an publikatu zuen, eta Frantziako iraultza 1789an jinen da, 26 urte gerla, Napoleon jinen da, eta aleman herrialdiak, frantses tropen azpian egoin dira. Eta orduko, 19. mende hasiera hortan, orduko kultura, Europan, nausitzen da frantses eta italiano kultura. Eta frantsesa partikulazki. Europako gorte guzitan frantsesa mintzo da. Eta militarki, Frantziak demografikoki ukanik beste herrik bano gehiago aurrez eta inik jendalde handia, Napoleonek aize irabazten zituen bere gerrak, gizonak milaka galdu eta kanpo batalietan, eta beste klase bat hartzen zuen eta hola. Beaz, Alemanian, Vienne, Berlin, frantses soldaduen boten azpian ziren. Eta baziren orduko intelektualak, orduko txillardegi eta olakoak bezala, hendako. Eta delako Angles horren John William zien izena. John Williamsen liburu hori agertzen delaik, iten dute, zeba! Gure hizkuntza barbarua, nontek izaiten alda barbarua,
baizik eta fama zuen angles eta alemanak, barbaruen hizkuntza izaiteko, zaldiak mintzatzeko, soldaduer ostikoak ipurdian emaiteko, eta gerlako ordreen emaiteko bakarrik. Eta orduan iten du, eta Greziako kultur ospetsua, latin kultur mundu ospetsua, gu ere barne gituk, eta orduan sartzen dira ekipa osoak linguistika. Sortzen dute linguistikako disiplina. Eta gauza guztietan bezala, hastapenean ez dira denak errotetan ibilki. Orduan, lehenbiziko denboretan, beren linguistak heldu dira, beren eskema linguistikoekin. Latina eta greka eta rusua eta badazkite, deklin bideak nola baduzten, eta uziak ikusten dute eskuarak ere deklin bideak badituela. Baina, gero, badut konpazioen ergatiboa, ez dakite zer den. Erten duzulai, aitak ekarri du, eta bortutik ekarri du urtsua edo gazna, eta aita laneat joan da. Zendako da aitak duikela dela, eta aita pasiboan delaik, daikin delaik. Hori ez zuten oendikan, inun ikusi geostik badakigu, guai badakigu, munduko 6.000 eta piko hizkuntzetaik, 3.000 hizkuntzek gutxienez, ergatiboa badutela, garbi, edo erdizka, ergatiboa eta akuzatiboako. Horrek ilan, iten dute, euskara, ohartu dira, ohartu ziren, eta hortan merito handia bazuten, ohartu ziren, 100 eta piko hizkuntza delako, sanskriterain mundukoak zirela. Eskora ez. Gio nahi ukan dute esplikatu nolaz izaiten altziren senide. Ezen ez ziren zozuak bazakiten mintzairek ardurenean talde txipi batek duela bere mintzaira. Komazen amigetako induetan, zometaldiz badira, omen, Bolivian komparazione, tribu txiki-txikiak berreun presunaz azpikoak, hizkuntza berezia berena dutena. Eta beste anitzak dira Quechua edo Aimara edo horiek hedatuago balin badira, zen imperioak izan dielakotz, aztekek eta, zera, enka eta horiek indiuzten imperioekin dutelakotz, hizkuntza bati aberastu bere mundua. Baina beste gizan, hizkuntzek dute talde txipi bat. Nolaz izaiten alda, senide izaiten aldira, germaniko mundua, eslaviko mundua, armeniera mundua, irandar mundua, indietako mundu hori. Eta ordian badute eredu bat, eredu hori da imperio erromanua. Hor badakite ordukotzen nahiko ongi, historia denborako baita dena, badakite jendalde txipi bat, Laziomeko bortutan eta hartzainak zirenak, behiekin eta hola, oso txipiak eta gaiztuak, izigarri gaiztuak, eta jende txipi horiek lehenik eta ohoinak ziren, azteko eta bat, eta gordetzen ziren, leku zikin batzutan, Lemarre Pontin dintzen den hoitan, eta hortai hasea da, historia guzia. Ohoin horiek, eta gaizki egile horiek, organizatu ziren, eta emeki, beren inguruko beste taldiak, hizkuntzaz oso hurranak zuztenak, Wolsk, Ombrierar, Venetak eta holakoak, batzu beste ondotik imperio gaitzen diuzte, noizbait Italia guzia hartzen dute, eta dakizier historia, imperio bat muntatzen dute, joiten dena Saharako mugetarik, Irakeko zokoraino, imperio erromanua. Irauten duena, 5-6 mende. Imperio hori buruz bera joiten delaik, bere eta hizkuntza ezagia zuen, Aimara eta Quechuak eta bezala egin zuen, latindua zuen mundu hori, hortaik aterako dira umiak, beraren umiak, espainol hizkuntzak, portugesa, frantsesa, katalana, eredu hori dute, buria. Ordian, pentsatzen dute, izan da, fenomeno bat, historia aurretik, jendaila bat, bere hizkuntza ezagri duena eremu izigarri hoita. Ez da bestela izaitena.
Ez da, hola bezik izaiten al, rusua eta alemana eta izaitea senide. Hola bezik ezin da. Eta populu hori nor zen, gure arbasoak bezik etzen izaiten al, egan nahi baita, alemanak. Ordean, horiek lukete, alemanen arabera, beste guziak menperatu, beste hizkuntzak denak galarazi, eta beren hizkuntza edo hizkuntzak ezagri lekian. Ezik, eskualdunena, kontuz, ez ziren elkorrak eskualdunak, gu ezik beste guziak menperatu, eta gu ez, nor gira gu. Hori segitzen da, 2019an, hori profesatzen da, Bilbaon, Eskualtzaindian, Iruñeko unibertsitean, Gasteizko unibertsitean, eta hori segitzen da. Salui gara, aleman eta pentsalari horiek uste zuten beren arkeologuekin prueba aterako zutela, izan zela, beraz horien arbasuek egindako imperio bat. Bueno, ez gira sartuko detaila hoitan, bada 800 orrialdeko holako liburu zientifiko bat agertu berri dira, 2 edo 3 urte. Paul de Moule, frantsesa da, historiozalia da, arkeologoa da, eta linguista da. Eta da, alemanen eta eraikuntza hori dena, da, zahagitra bat, aire. Xahako bat, ez ardoz, bano, airez, hutsez, betia. Da, dena da, hutsa. Ez da, progain hastapenik ere, horako fenomeno bat izan denik. Beraz, nolaz, nontik, da, homeste hizkuntza, senide. Ezen, pixkar lantzen direlarik, ikusten da senidetza. Ikusten da senide direla. Baina, nolaz, hori, nik ere ez dakot erreposturik, ez dakot. Baizik, badira beste bide batzutarik, ari direnak lanean, konbazioen bada Van Eymen euskera, Europa euskerika, zuri dautzen hauzun, liburia, Durangoko azokan onduan. Harek alemana da, unibertsitarioa da, toponimietaik ari da, leku izen txaharrak, eta omen, ez dut bere lanak ez ditut lantu. Atzemaiten du toponimiak Europa guzian, Mediterrane itzuli guzian eta Europa guzian, Eskandinaviarari no, atzemaiten izen, leku izenak, zuketanik mintzodun eskuarak, gaur egun mintzodugun eskuarak, ahal bidetzen duena ulertzen zer egan nahi dute. Baina ez da ados, zen hunkia baitugu, eta gizon hori, interneten bidez. Ez du entzun nahi, baizik eta eskuara dela Indo-Europar hizkuntzen atzean dagon amaso, amani, amatxi. Ez du entzun nahi hori. Ono hakere badu bere germaniko zer hori, ez du arrunt geldia. Indikan publikatzen dien guztietan erten dute, hori eta hala, eta Indo-Europarrak etorri aintzin, ez dira sekulan etorri Indo-Europarrak. Ez da izan holako historioik, sekulan. Ordean da, oso-osoa, misterioa, nolaz dire, hola, senide. Eta eskuara, hasten zelaik eskuarain misterioa, dena lurrerat egiten da, hasten zirelarik, Indo-Europarrain gainean inadien lanen, fontsez ikertzen. Ordean, badira zepo bat bano gehiago, konparazioen latina eta eskuara konparatzen delaik, hamarretaik behatzitan, hitzak konparazioen erten duzulaik garatu, eskuaraz, garatu, latinak inen du, beti, graduz. Eskalerretan joiteko, graduak, graduz. Edo porroska erraiten duzulaik, eta eskuaraz, porroska, grekoak inen du, bi brosko. Gusten duzu? Lehenbiziko zepotai bat hori da. Lehenbiziko batean ez du itxuraik, batek ere. Eta eskuara egin zait ikusteko dila. Baina geho, lantzen duzulaik aski urrun, ohartzen zira, konparazione, utzi erten duzulaik. Eta erronkarin erten dute eitzi. Eta atzemaiten duzu, grekaz, erran nahi du, abandonatu, utzi, eitzi. Eikza,
aditza, normalian, presentian da, eiko, ukatu, negar. Eiko, auxiliar batekin, izan auxiliarekin, emiten du, hola, hamika terdi bat da, igurtzi, egiten duzula, igurtzi ba, publizitate bat bazen Euskal Telebistan, platera igurtziko duzu, igurtzi, ekriza, gauza bera egan nahi du, ekriza, da krio. Krio da, olibua edo, burra edo, hola, gurinarekin, untzitu, gantzutu, ez dakit, unzir, espainolez, unzir. Ordean, ez dakite grekoan bedian, grio zer nahi dien. Bada lituandarrez, ikusten duzu, bada gurti esne gaina, esneko natoa, bildu, gurti, behaz, ara zer nahi duen, gurtzi, ziflantak egan nahi du, da auxiliar bat bada itua barnean. Eta, ordean maus eskoraz, guri. Eta, hola, segitzen algin duke, elurra bada, nieve, nez, sneigu, etc. Eta, sekatzen dutelaik, nuntik heldu den izena, nik, sneig, da, sneig. Da, sneigu. Ere ustez, ez dakitez egan nahi dien. Fonema horrek. Da, egan nahi du, zer du koloria, ze koloretakoa da elurra. Xuria, esnia bezala. Bistan dena, ez dut horren progatzeko, zeri. Baina, beste zehai bezain txusen da hori. Horren, ohartzen zira, ni ohartu niz, enien uste, hein horta helduko zela. Enetako, ez du dudaik iten, Indo-Europar hizkuntza horien guzien atzean, izan dela edo hizkuntza talde bat, edo noizbait paleolitikoan, segura asko, azken karrointe burz denboran, heldu baita guai dila 20.000 urte, izan dela hizkuntza bat, oso jende gutik mintzo zutena, eta hizkuntza hori, jende horiek karrointiak hurtu direlarik, segitu dute klimak emaiten zien bizitzeko ahalak, iparalderuntz joan dira ekialderat, joan dira Afrika alderat, joan dira, eta badakiu, klimatologuek eganik, badakiu, Wurms, hirugarrena deitzen duten denbora hortan, izan direla gune gutxi batzu, Europan gauza bera Amiketan, gauza bera Azian ere, jende guziak ez dira hil, hotzaiki. Jende talde oso gutxi batzu bizi iraundute. Eta hemen Oksidentian, el Golfo de Bizkaia, edo Gaskoia. Hori, zientifikoek argi eta garbi egan dute. Horrek ez du egan nahi, hizkuntza horrek lekukostatzen nuenik. Hala eta guziz, ezin daukatu, gauza hori izan dela. Ordean, ez dut pretenitzen, esplikatzia, nolaz diren Europako erdarak elgarren artean senide. Erten dutana da, gauzak erakusten ditute, eskuarak ahalbidetzen duela, ulertzen, hitz horien edukia. Hori da, hortan niz, guai, heldia, gauza hortan. Segida, biztan da, gaztetan konfiantza baut, guk bezan beste eta zehorrenik hobeki inen dute, segituko ikerketa lanak. Mementuan, itota gaude zen. Igorri dut, ene tesiaren liburuki bat, eskuaraz, lehena, euskal gramatika eta indo-europar gramatika ugartuz, iragan apirilaren 3 eskuratukan haute eskualtzaindian, urgazle niz, ez nik galdinik, aspaldi badu 50 urte bano gehiago, berek ezagin duten eskualtzaindiko urgazle. Erreposturik ez dut dukan. Guai gira egun, gira
azaruain 16an, apilain 3an ukana dute, erreposturik ez da, ez aipa. Hori da, arma izigarria. Ez dute erreposturik. Ez dute emaiten erreposturik. Ordean, guai galditen gindukeena da, maha inguru bat, nahi utenaiki, jartzen gira bai baten ingurian, ikusteko nok zer argumentu ateako duen. Argumentu, parastian erraiteko, ikusten duzie, argi baduela, barnean hitza, argi. Eta arguroz badagrekaz, ez dakite esplikatzen zer den, argi da. Argi da, seorenike, arda suia, gar, suia. Ikusten nien, Inauten, beste galdera bat. Inauten pizka bat, saiatu da hori, indoeuropeoren atzean, euskara hor dagoela, edo ama hizkuntza zar bat, amatzi izan duzu. Bai. Eta, lortu zuen, bintzat, Frantzian oso ezaguna den argitaletxe batek, Larmatanek, bere liburua argitaratzea, L'origine de la lenga basque, gero, finaren laguntzarekin, gazteleraz ere bai, hor gero dago ni baduzue. Eta, zuretzat, eta hor ere euki duzue laguntza be bai, talde bat euki duzu zurekin bultzatzen, eta oztopoak ere bai, ez? Osea, zure lan honetan, zeintzuk izan diren euki dituzun oztopo nagusiak eta laguntzaileak. Laguntzaileak hortxetan dira, Txomin eta Fina davant, Txomin Ugrotara da, eskuarazale zutsua, Fina romaniko hizkuntzetan ikasia da, Salamankako eta Madrileko unibertsitatea. Eta gero bada eskualdun berri bat Biarritzen bizi dena, egun ez da etorri zen eskuara ez dakit nahiko ongi, eskualdun berria da, ikasten ari da, eta da informatizianua, eta da Guanadu horren sortzailea, horren aita, Guanadu hak sortua da. Eta hori da, ja sutsua da gure lanarekin. Eta horrek iten du, Wikipedia, konparazione horrek hartu du, ene lehen liburukitik hartu du, egun bat pundu, egun bat hitz, eta ilustrazioniak egin ditu, oso xekatu du interneten bidez, trebe den bezala, eta Larmatanek onartzia horrek ditu zinurriak beren zilotik aterazi. Ezen, Larmatan guretzat, doktora Baionako Unibertsitateko doktora baino askoz ere ospetsuago da. Ezen, badute komite irakurle bat, jakintsunak direnak, jakinduria handikoak direnak, eta ez dute ediozoin gauza partikulazki linguistikan berezituak baitira, ez dute edozoin lan publikatuko. Eta hau publikatzua egin hasi dira lehenbiziko laiduak, ez bitute beste izenaik, laiduak interneten guri buruz. Otan hasi dira. Eta hori markahuna da, horrek erakusten du, nunbait miniten diela. Ordean, mementoan, oztopua da, konparentia hauziezia haurek, euskaltzainean izanki, behaz, eta laguntzale, igorzale, eta erreposturik ez. Hori da, iten dutena, hori da. Orduan, erten dute, eta mintzatu konparazioen norbait bada beti aitpu duena, euskararen ikerketa diakronikoa. Kasumazu, hitz hori ateaz goztik diakronikoa, hori antik diakronikoa, gramatikalizazioa, eta hori alde guziz, eta bere buria izendatuz, hori alde bakotxean, oto-referentzia iten du. Jolako taloako guaza, bere izena hartzen du, jolako urtean publikatu zuela, ez da gitzer. Hori du bere, nola gana zeken bere misteriozko inspirazionia euskara diakronikoa. Lehenik, esplikatezan, diakronikoa garen nahi du, garaian zehar zertu duena. Eta jagur, baizik eta badaki euskara diakronikoa zer den, diakronikoa. Ez dugu tekstarik, 16. mendea aintzin, badira
leku izenak eta erdiarokoak eta hola, eta baziren izan zen handana bat, Iruña beleiain, eta hori, espalitz lurperat botaia pala mekanikoz, zen han baziren ustakak, 3. mendeko euskarazkoak. Gusten dizien nola lanian ari diren batzuk. Ordean, hori bakarrik zendakota, ordean, hortan lotuak dire, eta deurria bere adager bezala, lotuak dire, ezen, itemari mauzu froga, ez direla argi, ez direla egiazko jakinduri handiko linguistak, hen eraikuntza guzia, legeen aintzinean, tribunalen aintzinean, gertatu dien gertakari hitz batzuin aintzinean, hori dena lurrea joiten da. Ordean, kontu zibili, pres dira, arma mota guziz, ez ukatzeko. Ez du iportik, gauzak diren bezala dira, ez ditut nik pentsatu, gauzak hor dira. Hola dira. Eta Irako egun batez biztan dena, Ameriketarik edo, Pekainetik edo, Tokiotik edo, agertuko delaik eta aski ospe handiko izen batek, izenpetuik eskuarain eta gainean, ordean da, arte honetan, Hogira, amuarraina, badakizu, biziain segiazteko bere taldeari bizia emaiteko, errekari gora, joiten da, bere bizia erriskatuz, potzak askotan goiti jauzteka, gure hala ari gira, gure eskuaraikin, eta ari gira, haize kontrakoen kontra borrokan, hortan gira. Inoz, itxaron apur bat, ez dugu amaitu, A ber, esaten dugu euskera eta erdera da erdiera, ez? Erdaldunek ez dakite ondo haien hizkuntza erdizka ulertzen dugulako. Eta euskaldunok ja erdaratzen ari gara euskera, gero eta gutxiago ulertzen dugulako gure hitzek zer esan nahi duten. Orduan, mintzat hemendik jendea joateko gaur zure 10 proposamen etimologiko, ez? Adibidez, ocus latinetik, badakizu okulista, eta zure ustez, ocus hori greziera nondi dator? Hori da eki, eskuaraz eki. Eki eta duel, ditzen dena, bi bada, behatz, belaun, ikusten duzu, belarri, bi eki, nahi du, les deux yeux, los dos ojos, eki. Eki da begia, gorpuzki baten izena. Baina txitsua biztakoa. Hortaik bada, ez dakit zenbat ideia, adigai, sortiak direnetik. Zangoain izena, hatz, egiazko izenetaik bat, zangoa oso berria da hitza. Hatzetik bada, ez dakit, haulola, konzepto parrasta handi bat sortia dena. Ordean, ekitik, konparazione, zulaik eginen egan nahi du, begien aintzinean ezagri. Gauza hori bera du, egan nahi, ez dut niaurek pentsatu, fakio latinez, feki ikusi dut, egin dut. Egan nahi zuen, da erligionetik heldu da, paganuek ere baitzuten beren erligionia. Erligionetik heldu da, sakrifikatu biktima ezagri aldariain gainean, opal mahaiain gainean ezagri. Egan nahi bita, jinkuen begitan. Fakio, feki, hori bera egan nahi du. Ekin, gauza bera da. Ordean, hortai haste baduzu egia biztan dena hortai dela. Eta bada, ez dakitzu bat, zangoain izenetai bat da, hatz egan dute. Bat bilakatzen da, herrestuain erraiteko, herrestua, heesa. Enien ezagutzen, amikuzera joan hartio, handut ikasi, heesa. Hiztegitan ekarretan, hedesa,
da rastro, da Zer da? aztarna. Aztarna. Ezen, ibiltzen zirela ikusten duzu, Aztarna, bai. Ordean, atz ikusten duzu, atze, puntik heldu den. Hatz da. Beti, hatz. Aztarna. Bai. Erreka latinetik datorrela, dinote. Ordean, Zure ustez hori dator. bada, grekaz bada errueka. Errueka. Errueka egan nahi du, da isuri da, egan nahi du. Isuria. Ordean da, urein, da, grekaz, hu horrendako bada digama deitzen duten ba, urein, egan nahi du, isuri. Eskuaren bauzu, zirauna sugia. Zirauna, ikusten duzu, urein. Eta errueka bauzu, eta gero prefix aurrezke batzuekin bauzu, konparazione, zu ruma, eta bauzu, dia reuma grekaz. Pasaian, ohartzen zira, zu hori dela, dia dela. Horren, sekatzen duzu dia, eta kusiko duzu, eoliandar hizkuntzan, greko hizkuntzan, dia erden zuten za. Horren, zapart erden duzulaik, da dia parte. Ezagun hori de polita da. Uran ukiko genuke hori, rio, erreka, oza, ur. Ordean, Ur erroa. bai, uretik heldu da, urein. Ureinetik errueka da, eta indena da preteritua da. Egan nahi da, isurian da. Ordean, horta erroitza eta bukain duzu. Sekulako adigai tropa. Lotura bat egiten duzu, sanskritoz ulaka, artilea esan nahi du, Bai. eta ulea. Ilea, ulea, bizkaitarrez ulea, uol, anglosaxonez, lana, eta bauzu... Ulea, ilea baino zarago izan daiteke? Ez dakit, hasteko horiek denak harrapatzen dira. Horiek guztiek egan nahi dute, eta behaz... Baina lotzen duzu ilea eta baitere irauli, itxuli... Eta bai, ezen, ul egan nahi du, bihurtu. Itzul erten duzula da, atzerat, ul, bihurtu zira, gileat buruz, itzul. Iraul da era, dau. Aurrizki bat da, era. Nola? Bueltatuz, eta espainolez, buelta, kusten duzu, hizbera da, espainoldia, buelta. Vultuz, eta arranuen dako latinez vultuz, buitria, xuberon egiten dute. Usten duzu, behar duzu, harrapatu, errestotik hitza, bustanetik berriz harrapatu. Laster amaituko dugu eta izango dugu berogelo ipintzeko berriro, eta hoi nahi behuzu galdera batzuk, Felizek baduka galdera bat egiteko. Galderak edo ekarpenak. Egin hau, ez den eskuriko dutila, Basaneko lanetan titulatua, eta Estatu Frantzesak enpregatua. Afrikaren. Egin hau, ez den eskuriko dutila, Euskalduna, hizkuntzan titulatua, eta Frantzizko Estatuak eta Universitateak baztertua. Hori da Euskararen garazoa. Euskara salapena da. Euskara bidurtia da. Euren guzurra salatzen dau egunero. Euren etimologiak baztertu eta pikotera bihartzen ditu, Euskara dagolako aurretik. Eta ba, hori da, ba. Hori zesan nahi neban, azteko. Hori ez da komplikatia, hori herrestuak utziko dira, gure denbora badua, edo joana da, herrestuak nahikoa utziko dira beste ekipe batzuk, beste talde batzuk, gazte batzuk segituko duztenak. Eta hori... Nik beste bide batetik ibilitaz arrastoan, edo zupaka, eta berarek toko egiten. Eta ez nibatzen beste asko, bai? Etoko egiten dugu beraren ideakin. Baina notako guri laguntzeko estatu hori, dara dira fascistak eta txovinistak. Frantzian txovinista esaten dezta, eta Espainian fascistak. Baina nik pentsatzen dut, inauten problema ez da zutera egiten duzuna, ez da euskeraren baztertua problema. Inauten problema da,
bere teoria, euskera hurbil dela, bai, indoeuropeer lehen hizkuntzetik hori ez da onartzena. Euskal Herria euskera da euskera, bakarrik euskera, eta ez da familia hurbila. Ez euskera ez da kondenatua. Arro gira euskera bakarra dela. Arro gira, baina euskera aroak gira, baina euskera beste hizkuntza bezala baldin bada, ez da Banalizatzen da. Banalizatzen da. Hori da problema bat. Beste problema da badirela akademian eta unibertsitatean hizkuntzalari andana batek ez duela sekula atxeman, berak atxeman duela ondoan bakarrik zerkatzean, asmatzean eta hori ezin da onartu. Nola gu unibertsitatean, helburu hori bakarrik badugu, euskera ikasi, erakasi, ikerketa eta hori, eta ez dugu atxeman, eta bera bakarrik bere lekuan atxeman du, hori ezin da onartu. Ni ados naiz euskabatu zurekin, baina inaute problema ez da... Eta gero, hementzat, interesgarriena da, badira bi problema. Problema bat da, erraiten duena inautek interesgarriena da hementzat, berak erakusten du, ez du erraiten euskera beste hizkuntzen baino lehen dela edo ez dela, hori ez du erraiten. Baina ulertzen dugu, inauten lanarekin, ulertzen dugu greko edo latin ulertzeko behar da euskera. Latinistak edo helenistek ez dute azaltzen, esplikatzen erroa andara bat. Baina eutek hartzen du erro horiek zatikatzen eta konturatzen da hitz bat egina da euskera den erro bat eta gero beste hitz bat edo sufijo bat. Eta konpuntzean hitza esplikatzen duzu latin... Emain dut etxemplu bat, ferrum, el hierro. Ez du esplikazioneik latinez, ferrum. Indoeuroparrek ez zuten ezagutzen, etorri direlarik ikusten zu nola iten duten, beren izpitia nola formatatea duten. Indoeuroparrak etorri zirelarik inbaditzerat, ez zuten ezagutzen burdina, le fer, ferrum, zerten duen. Ordean, alta meietek, bazuen latinian berian, bazuen feruego, burburikatu, hura eakitu, berotu, ikusten duzu, feruego bazuen. Eta ez du harrapatu. Ordean, ikusten duzu, ferrum esplikatzeko, nola egiten dugu guk eskolaz? Burdin, denek ikusten dute hitz hori nola eraikia den. Din da, urdin, putin, zerbait duena. Ardan, konbazen hori da ez dakite esplikatzen, ez dut izenik hemen erraimena. Ardan da, gar, su duena aguardiente, hori egan nahi du, edari sua duena ardan. Burdin, bauzu eskuaraz, burki
arbola baten izena. Hori ere, ofizialki, alemanetik heldu omen da, bizikotetatik edo ez dakite, Birk, alemanez. Nahi nuke jakin, alemanek berek Birk nuntik ateratzen duten, ez dut hori lantu. Baduzu bur zuntza, le peuplier, el alamo, bur zuntza. Bur bada, ez da hori joan behar, askoen hiztegien bauzu, murra, brasa ardiente, murra, pur, grekaz, pirotecnico, spezializateak dienak guai, sasu jontan lan baute, su iten duten, berotzeko tresnetan hartzen dinen. Pur, pirotecnik eta hola, bon. Ordean, burdin da, sutik heldu den zerbait, la teknika del fuego, sutik heldu dena, burdin, ara nola esplikatzen duzun hori eta, bada beste bat, hestik, vestige, frantzesez, vestigio, españolez, vestigio. Vestigum, ez dakite latinian lantu dutenek, vestigare, ikusten duzie, egan nahi du, bilatu, ez da? Badakite zer egan nahi duen, egan nahi du, badakite, tekstotaik badakite, egan nahi du, errestotik jarraitu. Ordean, joan egiten bitinarat, leku basa bat, iparaldeko leku basa bat, jende ignorantez beteko bat, basurdia bagintzin basurdia, zakurrek, zakur malarikatu horiek ez dute, basauntzain hestik joan dira, eta basurdia galdu du. Hesa, hedes, hez, huestigare, suivre, ala traz, kusten duzu, ez da bakarrik errua. Da, hestik, den bezala, da, bihurtia hitza da, deklin bidearekin da. Hesetik, herestotik, hestik, huestigo, je suis à la trace, ikusten duzu eta hola, jinko da, gizoma bade. Baina, itxuin, denbora gutxi daukagu, kalderak, altxatu eskua, bueno, grabatzeko eskatu du, ibaduzu, daukagu 10 minutu eskaz, atzen hartzeko, zozer jateko eta berotzeko apur bat, venga. Bai, ni berriro pentetzen dizut, bermien esan dizun bezala, olako lana lehenago euskaraz atera berzala. Eta ikusi dut orain gazteleraz atera duzula ere. Hortan ikusten dala zein egoeratan gauden. Zer euskararen jatorrizko hitzen esan nahiari buruz berriro neurri batean arrotzak diren hizkuntzetan atera duzula. Hirugarrena euskaraz da. Doktoretza euskaraz atera zuen berehala, erkaketa zaioa. Baina hori da problema bat, ez dena linguistikoa, hori da politiko problema bat da. Dira, menperatu jende batzuk dira, eta behaz automatikoki gure gauza guziak despreziatiak dira, gure hizkuntza barne, gure kultura barne, denak dira despreziatiak. Eta zer egin behar dugu? Eskualdak nik pentsatzen dut, mende heldu den, bidian den mendehunek erakutsiko du, nahi badugu gure eskuala atxiki eta garatu, poliglotoak izan behar gira bortxaz, etxaiaren hizkuntza behar da jakin, beste inez izorratutuko zaitu. Behar da espainola jakin, behar da frantzesa jakin, behar da inglesa jakin, eskualdunek behaute gutxienez lau hizkuntza egiten hentigoiti heldu dien gaztek, hola behaute. Ezen, zendakota, nahi badugu goanburia zaindu, besten hizkuntzak eta besten kulturak behar ditugu ihesi, behar ditugu irentzi, eta behar ditugu tripan pasatu. Eta ordean, biztan dena, epe labur batean miniten dauku. Miniten dauku, ni 12 urtetan ezagin dutela kolegioan eta otoitzak frantzesez eta txoke hori, stresa hori, beti hor dut, 84 urtetan, beti hor daukat, baina ez du importik nik ene haurek, eta ene arra haurek, hek pozik nago ezen, 3-4 hizkuntza dazkitelakoz, eta ikastolan ibiliak diren bezala, eta etxean ere lagunduak, euskara emaiten dute profetek bezala. Galdera gehiago. Eta ez hori bakarrik, berai baino hobeto jakin eta berai baino hobeto ibili zeharkatzen beko bat. Hori bera, eta xuxentzira. Euskaldunok gu gara
luze barriak dira buruko minak eta aldatu beharrak eta hor daukagu gure unibertsitatea eta gure akademia eta dara, ondo bizi diren. Etzen dozu olako pilotxu baten egungo zirela hemen hotza pasaten eta hobeto jakin behar dugu. Alatz Robles Arangizekin harremanik baduzu edo bere lanaren berri baduzu edo... Alatz Aiangiz. Robles Aiangiz. Robles Arangiz. Ez, dut ezagutzen. Eskoitzen bizi da. Beste galderaren bat? Bueno, galdera gehiagorik ez badago... Alatz Robles Arangiztarren zenidekoa da. Beskoitzen den hori? Bai, ezagutzen dut, ezagutzen dut. Ez dugu utzatu elgarren lanik, Eta berak pare bat liburu idatzita dauzka, eta berak gutxi gora bera, hitz gutxitan esan da, bera hemen egongo ari, segurazki esango liak ez dudala ondo azaldu, baina gutxi gora bera, euskera lotzen du hizkuntza hieratikoekin, hizkuntza fonetikoekin, Eta alde hortatik euskera aztertuz gero argi ikusten dela, nolabait garai batean gizakiak mundua eta bizitza nola ikusten zuen, fonemen bitartez adierazten zuela eta hori euskerak jasoa duela oso hizkuntza zarra dalako, eta orduan hizkuntzean bertan euskeran bertan aztertuz gero horre ikusi dezakegula garai bateko gizakia nola bizi zen, garai bateko gizakiak zertzekien, ze jakintsuak ziren garai batean eta hori gutxi gora bera hori da berak pixka bat berak aztertu duena eta bera ere gainera bat gurekin, esaten duenean euskaltzaindiko kideek eta ezer ez dakitela edo behintzat okerreko bidetik doazela eta hortan ere zure gauza bera dio. Orduan, gainerat hitzen ikerketak erakusten du gauza batzu, teknika batzu, badakigu beste bide batzutaik, arkeologiain bidetik, badakigu noiz sortu ziren. Konbazioen gasna, badakigu gure denborak bano 2500 urte, batzuin arabera, 3000 urte leheno, gure arbasuek gasna egin dutela eta jan. Beraz, gasena, hitza erteko, ikertzen malima oso, badakizu gutienez, gasna sortu zen denbora hori bano aurrenago etzela. Eta beraz, behar duzu jakin, hizkuntzek ez dute sekula hola zerutik hartzen euskaltzainean batzuk iten duten bezala. Oial xaharretik iten du hizkuntzak beti arropa berria. Beti. Konbazioen gasna aipatu baitu, gasna gartzetik heldu da, gartz. Kar iz da la pierre hori nola egiten duzi erderaz, da eraztunetan eta zertzen diren harribiziak, joiak. Ordean, kariz, erten duzu, guk harribizia, guaiko eskola modernuan, harribizia. Kariz da, atzemeten duzu, germanikoan, kuartz. Kuartz da kristala, gatz da harri bizi bat, dirdiratzen duelakotz, gatz, hori bidean galdu duena. Ez da miakuria anitzitzeko lako gauzak badiuzte. Gatz eina, nahi baita gortu dena, kristaldu dena da, esnia ezagri duzulaik, gatzatu duzulaik, iten du gazena. Gusten duzu. Eta aldikal hitza behar zu justifikatu, joiten zira, eta atzemaiten duzu edo da, ardurenean da ihakera bat. Gure arbasuak hasi dira oihu batzuik. Konparazioene bakakek eta badiuzte berreun eta ez da gizomat oihu desberdin, elgarren artean ulertzeko janaria dela, edo otsua dela, edo suge gaiztua badela, edo hola. Eta hola hasi dira gure hizkuntzak, eta gero hasi dira hizkuntzak bihurketak egiten, eta hola, hizkuntzak hola dira. Ordean, bilatu beharra dena da,
hasierako oihu gura zer izaiten atzen. Eta hori Euskarak xuxen ere meiten zaitu bideotara. Porro iten duzulaik, da bada frantsesez eta espainolez, borborismo. Tripak goze delaik edo sobera jana duelaik egiten duen hotza. Bormenoi. Porro hortai geldu da. Gehortai porrotik, bauzo porro, zorro, gorro, gerri, eta borra, boraz, eta ikusten duzu, janain ideia hori guziak, erten duzulaik hartar eta hori guziak, denak hortai geldu dira. Ihakera bat eta egina da. Ordean, badira, ihakera da onomatopea. Barkatu, amaitu behar dugu ja, eske bestele. Barkatu, eske amaitu behar dugu, nibezu atzenean, bueno, eta amaitzeko eskatzen dute hortik, aber kanta bat egin alduzun, eta ja amaitzen dugu. Nire nahi izan, Eta ezaguna bada lan kantatzeko denok, edo bestela berdin. Ez dakit, zoin nahi uzit, Ene gazte maitea, ez egon penetan, mundu hau dorpeskua, balin bada batzutan, ez duzu egin behar, nigar oro bertan, parte isuri izan da, gure denboretan, gure herria zein ahula, jantzara botzen goiti, nahi zuken izan ergela, hogeita bost aldizen goiti, berdin dugu indar argala. Moskoren ondotik, kanpokoen menpean girela, ezinken gogotik. Hoi gazte nahi baduzu, izarrak pizditen, zer duzu maite aizu, bazabiltza jakiten, mendibide arrazu, ez nahi zurrikitzen. Izar galduen musu, noiz bai dagitzen. Izar galduen musu, noiz bai dagitzen.